txikiak, gustokoak eta kutxan gordetzeko modukoak, edota zatarrak, itxusiak eta zakarrontzira botatzeko aproposak. Denak ala denak ordea oroitzapenak. Sentimentu, pentsamendu, gertakari edo nahien arrastoan, iraganera jauz egiteko moduetako bat izan ohi dira oroitzapen bildumak. Eta argazkien faltan, oroitzapenetara jo behar izan dute Juan, Luisa, Pilar, Pedro Miguel eta Antonio adiskideek. Bizitzaren joan etorrien ostean, heriotzak elkartu ditu berriz ere jaioterrian, Zumarragan. Juan Martiaren errota buru lagunari azken agurra emateko egin dute bidaia Eskoziatik, Veneziatik, Errusiatik eta Argentinatik etorri dira. Mindute bihotzean, adi nagusiko direnetik, 21 urte dituztenetik ez dute elkarrikusi eta heriotzaren orduan topatuko zirela bazekiten arren, zailtzaile onartzen gertatutakoa, tristurak jote hilda Juan. Adiskideen oroitzapenen gaur baina, gaztarora egin dute bidaia, umezurtegian ezagutu zuten elkar, seniden babesigabe baitzeuden. Bakarrik, munduaren handitasunean bakarrik, umezurtegiko oztasunean bakarrik. Ez inoren magalean babestu eta ez inori galdetu bizitzak ezarretako oztopoen traben zergatiak. Eta hori dela eta, hormetako zuriunetan bakarrik bila zezaketen kontsolamendua. Bakartasunaren itzalean eta etxipenaren zerumuga geroz eta gertuago ikusiz, aurrera egiteko makuluak bilatu behar eta laguntaldea osatu zuten Juan, Luisa, Pilar, Pedro Miguel eta Antonio adiskideek. Eskola orduetan, maixu maistren agintuen zorroztasunean isil-isilik adi-adi. Logeletako zurruntasunean, elkarri berotasun ematen, arazoak partekatzen eta berriketan. Korritorea maigabetan berriz, pozik, bihurrikeriak egiteko aukera probesten. Noski bazeketen gaiztakeriak egin ostean, zeintzen zigorra. Makurtu eta lurra garbitu beharra. Leiotik sartutako izpiak ezin beto islatzen ziren egurrezko zoruan. Eta hori guztia, gauetik goizera eta goizetik gauera. Eguna joan eta eguna etorri, eta urtea joan eta urteak etorri. Bizitzaren argitasuna noiz iritsiko zaintzeuden denak, 21 urteak noiz beteko zaintzeuden denak. Utxetik hasi behar orduan eta ezin atzera begiratu. Txikitatik desiratutako errealitatea eraikitzeko aukera baitzuten orduan. Eguna llegatu zenean baina, erbestera, nazioartera irten behar izan zuten denek. Juanek ordea nahiago izan zuen Euskal Herrian geratu, naiz eta bertako egoera, iluna, beltza mintxua izan. Gaur, apirilaren 26, eta gaur, 77. urte muga betetzen da Alemaniako bomba hegazkinek Gernika bombardatu zutenetik. Bada, 1936ko gerra hartatik, gerra zibiletik ihesi nazioartean erbestean bilatu behar izan zuten bizia gainerako lau lagunek. Eta orduan, umezurtegian bezala orduan, bakarrik.
1936ko gerraren ondorioz, hau da, gerra zibilaren ondorioz, 33.000 umetik gora erbesteratu behar izan zituzten. Hori agindu zuten behintzat, Espainiako Errepublikako gobernuak eta Eusko Jaurlaritzak. Esate baterako, Britainia handira, Sobiet Batasunera, Frantziara edo Argentinara. Batzuk gerra maitzean itzuli ziren, baina Frankoren erregimenarekiko herrialde askok harreman diplomatikorik ez zutela eta gehienak sorterritik urrun bizi izan dira. Ume guztiaien artean, Luisa, Pilar, Pedro Miguel eta Antonio. Luisak Habana ontzi hartu eta Santurtziko portutik Southampton gora egin behar izan zuen ies, negar malko artean utzi zuen atzean herria. Ingalaterran 2 hilabete egin zituen errefuxiatuen gunean eta handik kolonia batera Eskoziara bidali zuten, Luisari Montrose herrira joate egokitu zitzaion. Bertan, etxekotza zutenen magalean hartu zuen babes, eta lan bat ere bilatu zuen Eskoziarrentzat ondasun preziatua da artilea eta jostun lanetan ibili zen. Etxera itzultzeko aukera izan bazuen ere nahiago izan zuen bertan geratu.
Abana ontzia zen erbestera joateko erabiltzen zen garraio bide bakarra. Eta bertan aldegin behar izan zuen Pilarrek ere. Frantzi iparraldean 7 hilabete egin ostean, bere maitearekin Italiara joan zen, hain justu Veneziara. Parisen ezagutu zuen Marko txora-txora egin zen eta ordura arteko penak atzean uzte erabaki zuen bere maitearekin Italiara joanez. Bulego batean bilatu zuen lan, laguntzaile moduan eta etxe bizitza bat ere alokatu zuten, baina maitasun istorioak porrot egin eta ordura arte bezala bakarrik zen. Handik aurrera bakarrik bizitza erabaki zuen.
Orduko Sobiet Batasunera 1500 bat umek erbesteratu behar izan zuten, baita Pedro Miguelek ere. Eta haien zeharkaldia latzenetan latzena izan zen, gerra batetik iesi, 1930ko gerratik iesi, joan eta Bigarren Mundu Gerrarekin egin zuten topo. Luisa bezala, Pedro Miguel ere Santurtziko portutik irten zen Habana ontzian. Frantzian geldialdi egin eta Sobiet Batasuneraino joan ziren Leningradoraino. Errusiarpeto bihurtu zen eta gerra garaia izanik, soldaduak hartatzen hasi zen medikulanetan. Lanaietan hasi eta ogibide hartu zuen gerora.
Eta azkenik Antonio. Antoniori Ozeano Atlantikoa zeharkatzea egokitu zitzaion, Eusko Jaurlaritzak eginiko zernetan hala baitzetorren jasota. Eta zehazki Argentinan erbesteratu behar izan zuen. Artzaintzan euskaldunek arte pixka bat bazutela eta mendialdeko artalde bat hartu zuen mendean Antoniok. Baita ondo erakutsi ere, ofizioak afiziotik bazuela zerbait. Bertako kulturaren exotikotasunari erreparatuz, asteburutan tabernara jaitsi eta tangoak eta salsa dantzatzen ikasi zuen. Pentsa, Kubaraino ere iritsi zen eta dantzari profesional bihurtzeraino ere iritsi zen. Ez hori bakarrik, fandangoarekin eta arin-arinarekin ere egin zituen hala moduzko nahasketa batzuk eta ordutik gaurdaino, dantza izan da Antonioren bizitzako jarduerarik nagusiena.
denborak hala ere, jaioterriarekiko zauriak handitu besterik ez dituela egiten ikusita, eta bizitzaren zati handiena Eskozian, Venezian, Soviet Batasunan eta Argentinan igarota, etxera Euskal Herrira etortzea erabaki dute Luisak, Pilarrek, Pedro Miguelek eta Antoniok. Itsasoari begira eta mendien magalean emango dute azken atxa, baina hori oroitzapenen albumerako ohar soil bat baino ez da. Juanen heriotzarekin irudi lazgarrienen orrialdea pasatute, ezarri diote Izkilarriz itxiraren zigilua, eta orain biharamunari orbanak kentzea baino ez duten etxeko lan. Baina hori biharko kontuak dira. Gaur, oroitzapenen gordailuan adiskidetasunaren argazkia lausotuta dago, belztuta. aurten ere areto betetzagatik eta hor bat irteeran saski batzuk izango dituzue borondatea uzteko gara ilun hauetan irrintzi dantza taldeari etzaio baterari gaizki etorriko. Besterik ez, mila esker eta datorren urterarte, bien bitartean, ondo bizi eta jo!
Thank you.